Gaurko saioari hasiera instituzionala eman ostean, Euskal hiztun osoaren kontzeptua mamitzen hasiko gara. Eta horretarako, zein hobeto Jon Sarasua Maritxalar baino. Jon Sarasua irakaslea da Mondragon Unibertsitatean, eta Euskaltzaindiako Euskararen gogoetaguneko koordinatzailea ere bada. Kulturaren arloan, soziolinguistikan, gizarte eraldaketan, garapenerako lankidetzan eta kooperatibetzagintzan aritu da. Alde batetik pentsamendu lanetan eta bestetik eragiletzan. Herrigintzako zereginetan jardun du bere ibilbide osoan. Gehien bat gizarte erakundeetan eta Euskal Herrian eta maila txikiagoan erakunde publikoen aholkularitzan eta munduko beste herrialde batzuetan. Artikulu, hitzaldi, ponentzia edota liburu formatuan hainbat argitalpen egin ditu, aipatutako arlor guzti horietan. 3 semeren aita ere bada. Mila esker gurekin egoteagatik eta zurea da hitza. Eskerrik asko. Atsegina da, niretzako, hemen hitz egitea, zuen aurrean, gure hiriburu zaharrean, lurralde honetako unibertsitate publikoan, unibertsitateak eta ikastolen elkarteak antolatutako ekitaldi batean, ikastolen elkartea nire ustez, herri honetako eragile garrantzitsuetako bat da, Orduan, atsegin handiz, eta nik uste gainera, gauden kopurua ikusita, gogoetak lasaiago eta lertuago egiteko aukera dugu, ez? Ondo ulertu badut, uste dut 45-50 minutu esan zidaten, eta bukaeran 10 minutuko galdera tarte bat, orduan, nik uste patxada badugula, ez da, gauza batzuz hitz egiteko, eta eskertuko nuke, ez da, gero tartean ere, gure arteko solasa piztea, ez da? Pentsatu duena da, hasieran 10 minutuko sarreratxo bat egitea, gure komunitatearen ibilbideaz eta nola kokatuko nuken, ez, gaurko hitzaldiaren galdegai hau, ez da? Ari naiz pasatzen, baina konturatzen naiz. Nire PowerPointa hemen zegoela esan ziren. Pentsatzen nuen bertan klikatuta pasako zela. Audioko gara. Ni janerik esan zian nahi zuela dena batera jarri. Bestela ekarrezak, ez niri? Bai, hementxe dago. Hoi da, bai, barkatu. Bai, ni argiago hil behar nuen, pentsatu dut jasartuta zegoela ala lertu nuelako. Hauxe litzateke gaia, ez da, iztun osoagoen bila. Ez dut jarri iztun osoen bila, iztun osoagoen bila, ez da. Berra bada iztun osoa definitzea igual oso gauza komplexua da eta behar bada listoi altu jar dezake, esan dezagun, ez? Garena baino, ditugunak baino, iztun osoagoak sortzea izan litekela gure norabidetako bat, ez da. Gai hori kokatzeko, 10 minutu hartuko nituzke, pixkat euskararen ibilbidea nola ikusten dugun, eta, euskararen ibilbidearen eta unearen, eta momentu honetan euskarari buruz egiten ari garen etorkizun ikuspegiko bizio proiekzio baten baitan kokatuko nuke ondoren hezkuntzaren gaia. Uste hemen gauden denok badakigula, aspalditik gatoz, eta euskararen eragiletza bera ere aspaldikoa da. Orain dela 500 urte jadanik esana dago, ez da euskara jalgia di plaza. Jalgia di mundu da, jalgia di dantzara, ez da.
hor ja ikusten da euskararen eragiletza kontziente baten gogoa. Eta, bueno, espaldikoa da beraz, gure eragiletza ere, baina esan dezakegu, azken 60 urtetan, tasu berezia hartu duela, bai? Euskararen eragiletzak eta euskararen biziberritze prozesuak berak ere, bai? Euskara batuaren, ikastolen, gau eskolen, eta ezagutzen dugun mugimendu osoaren sorreran. Eta nolabait, ni asko gustatzen zait azpimarratzea bereziki beste herritako jendeen aurrean, edo beste herrialde eta komunitateko jendearen aurrean, gure kasuan identifikatu dezakegula amets bat, amets bultzada bat, utopia bat, bizio bat sortzen dela prozesu guzti honen abiapuntu eta oinarrian. Momentu baten, herri hau hasten da amesten, herri hau edo hizkuntz komunitate honen erdiguneko geruza hasten da amesten euskararen etorkizuna eta euskara erdigune izango duen herri baten etorkizuna. Eta amets horrek baditu hainbat bi adar nagusi, adar bat hau da, eta da Lizardi, gure poeta nazional handiak, Espainiako gerraren aurretik, bera lehenago hil baitzen, ordurako euskal pizkundearen espiritua islatuz poema baten esandakoa, baina nik hizkuntza larrekoa, nahi haunat ere noranahikoa. Hizkuntza larrekoa daukagu, espaldikoa, baina nahi dugu izatea noranahiko hizkuntza. Gaur egun, hizkuntza hitz teknikoagoa jarrita, funtzio guztiak. Dagokion gizartean funtzio guztiak beteko dituen hizkuntza. Hori zen ametsaren parte bat. Eta ametsa zen, guk ez, garai harten, gure gurasoek amestu zuten guk ez, baina gure seme-alabek. Bizitza modernoko funtzio guztiak bete ahalko dituzte euskaraz eta hortarakoaz. Eta bestetik, nik uste ametsaren bigarren partean, bigarren dimentsio horretan, euskara bazela, baitaren olabait, justiziazko herri baten ametsa edo justizia gehiagoren herri berdintzaleago baten bere lekua izango zuen herriaren eta mundu eta herri hobe baten garraioa zen hizkuntza. Bi amets horiek elkarri lotuta, horiek sortu digutela energia 60 urte hauetan egin duguna egiteko. Eta 60 urte hauetan egin dugunak badu egitura bat, eskateu kanpokoei eta kontatzeko erabiltzen dugun egitura, hau da, izan ditugun garabideak 60 urtetan, horrek ez dirudi, baina zuhaitz baten enborra litzateke, eta pentsatzea gure seme-alabek, garai hartan pentsatzea gure seme-alabek bizitzako funtzio guztia gizarte moderno batean euskaraz beteko dituztela, horrek lehenbizi eskatzen duena da, korpus bat egokitzea horretarako. Estandar bat, eta funtzio eta gai guztiak hitz egingo dituen hizkuntza bat. Korpus lana egin dugu, 60 urtetan, oso ondo nik uste, oso eskertu bat egoteko moduan gaudela hori egin dutenei. Hezkuntza izan zen bigarren aldi berean, izan da, intuizioa, eta nik uste dut intuizio geniala izan zela ikastolak moduko artefaktu bat sortzea frankismo betean, eta hori egiteko genioa edukitzea. Helduen euskalduntzea, kulturgintza, herri batek, hizkuntza komunitate batek bere baitatik sor dezakela, eta kultura esanguratsua, kultur ekoizpen esanguratsuak egin ditzakela gaur egun, erabidegintza, aisialdi antolatua, hezkuntza arautuaren osagarri, edo hezkuntza ez arautu esan liteke, administrazioa, lan eremua, eta gero honek gehitu behar zaio, beranduago etorri den, arlo teknologikoa ez. Galdetzen badugu, hau nola egin dugun, zein izan dira, hau egiteko izan ditugun sustraiak, indarrak, zalantzari gabe lehenbizi jarri behar dugu gizarte aktibazioa. Komunitateak bere baitatik antolatuta eta gizarte
zibileko erakundetzearen bidez egin du hau dena hasieran, eta orain ere neurri handi batean egiten segitzen du, zerbaitegatik daude hemen ere ikastolen elkarteak deitu da, ezta? Bestetik, beste aldean erakunde aktibazioa, beranduago, baina 40 urtetik ona datorren erakunde aktibazioa, funtsesko baita ere, eta erdian, guzti honen sustrai nagusi moduan, kontakizuna, diskurtsoa, aspektu motivazional dena, ez da zer kontatzen diogun gure buruari, eta gure kontakizuna, pixkat hori izan da, ez da? Hizkuntza baliotsua dugu, 2 zapaldu edo baztertu den dituzte, 3 reakzionatu egingo dugu eta gure seme-alaben hizkuntza hau izango da funtzio guztietarako, 4 hizkuntza hau justiziaren garraio den hizkuntza da, eta 5 hortara goaz, ezta? Asko laburtuta gure kontakizunaren eskeleto bat egin, ezta? Interesgarria da baita ikustea, honen lehen zatia egin genuela laguntza publikorik gabe, nolabait esan da, gobernurik gabe, beti etengabeia sartu zaigu ez, etengabe, gobernuak egin behar ditu eta dena laguntza publikoa izan behar du. Hala da gaur egun, baina nolabait esan da, ikusi behar da garabide honen sustraiak frankismoan jartzen direla, eta hau, zuhaitzaren lehen egitura, hemen agertzen da hau, frankismoan gertatzen dela, eta ondoren bigarren atean, baina nolabait 2 kolore, ez da, erakunde aktibazioa eta gizarte aktibazioaren bidez ari garela zuhaitz honen garabideak elikatzen, ez da. Eta guzti honekin, 60 urtetan, terapia esperimental bat martxan jartzen ari garela, ez da. Izan dugun minbizia eta dugun hizkuntza honek duen gaitz serio, eta nolabait kolapsora eraman zaitzakeen gaitz baten, nahi dela minbizia garri, nahi dela beste bat jarri, horren aurrean, komunitate honek terapia esperimental bat daramala aurrera 6 hamarkada hauetan gutxienez, ez da. Jakina aurretik egindako guztiaren zordu, ez da. Beste kontu bada, hau baldin bada, oso labur esandako gure ibilbidearen krokiz bat, beste galdera bada nola gauden, ez da, non gauden. Eta, labur esan behar dela, une delikatu batean gaudela, egia da, eta, hemen, Ana Oliok esandako datuak, pozgarriak dira, gure alde positiboa ere ikusi behar dugu, baina txamponak gutxienez 2 alde baditu, ez da? Egin dugun hau izugarria da, ikaragarria da, eta poz horretatik eta abiatu behar dugula, ala baita, ez da, egin duguna. Baina bestetik, kezkatuta egoteko motiboak ere baditugula, gaur egun, globalizazio betean eta gure gizarteetan dauden parametroak ikusirik, ze desafio ditugun, zer datorkigun gainera, eta nola gauden barrutik indarrez, ez? Gauza da, ezagutzaren datuak, eta beste gauza bada gure komunitatearen barne segurtasunaren datuak, ez da? Orduan, ikusten dugu betiko ezintasunei, ez daukagu hizkuntza politika guztiz bere gain bat egiteko aukerarik, lurralde zatikatuan gaude, demolinguistika zaila daukagu oro har, lurralde osoan, dira gure zailtasun estrukturalak, eta bestetik ditugu zailtasun berriak, batez ere gizarte aldaketagatik, gizartearen likidotzeak eta konpromisoen bataz besteko ahultzeak, eta, dakarkigun desafioak, gurea bezala, oraindik ere aleginean oinarritu beharko duen garapen bat dela ikusirik, eta bestetik teknologia aldaketak erakarri duen fragmentazioa, gustuen eta konsumoen eta fragmentazioa, eta fragmentazio horrek gurea bezalako komunitate alegin gotorrei, erronka berriak dakarzki. Galdera handien aurrean gaude, eta 3. galdera handia, nolabait, migrazio prozesuek ekarriko duten eszenotoki berria eta barra. Guzti horren aurrean, nolabait erabili izan dugu, ez da, abiatu ginela menditontor bat egotzeko, baina tartean gaudela momentuntan eta belainoa sartu zaigula, eta hainbat estrategia berpentsatu beharrean gaudela, ez da. Eta, ateratz dezakegun ondorioa da, gauza asko egin dugula, eta gauza asko egin dugula ondo ere, eta hori askoren meritua izan dela, eta ikasi behar dugula meritua barraiatzen, eta ez gure paradigmakoen baitan kokatzen honen merituak,
Baina aldi berean, esaldi bat, ez da, orain arte egin duguna egiten jarraitzearekin, ez dugu aurrera egin. Ez dirudi. Hauetako adar bakoitzean, orain arte egin duguna egiten jarraitzearekin, ez du ematen momentu honetan ditugun desafioi aurrera egingo diogun. Honek ondorio asko ditu, uste dugu batetik gizarte politikak eta komunitate estrategiak bereizi eta liberean elkarrekin dutu behar direla. Gizarte bat baita, nafar gizartea, hemen lan egin eta hemen erroldatuta dauden guztien batura, hori da, nafar gizartea. Beste gauza bada, hizkuntza komunitatea. Hau ere, oso inklusiboa da, osoetatik hasita zero positiboetaraino, oso inklusiboa da, baina ez dira nolabait parametro berdinak, eta nolabait ustez mendik 25-30 urtera begira horrela pentsatu behar dugu, gure hizkuntza komunitatearen bidea, ez da? Hizkuntza politikak izango lirateke irukian daudenak, hizkuntza politikak desberdinak eta egokituak beharko ditugu lurralde bakoitzera, eta aldi berean komunitate estrategia zeharkatzaile bat beharko dugu. Hor kokatuta, nolabait esan da, hau azkar pasako dut, bizkat, 4-6 nolabait pauso arlo handi ikusten ditugu, hemendik 25-30 urtera garatu beharrekoak ikusten ditugu esaten dugunean, bizkat kokatuko naiz, Euskaltzaindian azken 4 urtetan ari gara ariketa kolektibo bat egiten euskararen 25-30 urtera, gutxuera bera 2050 urtera begira euskararen bizioa, etorkizun ikuspegia eraikitzeko eta estrategia ildo nagusiak pentsatzeko, eta ariketa kolektibo horretan, 6 pauso arlo handi hauek identifikatu uste izan ditugu, eta 6 pauso arlo handi horiekin batera, area handiagoak edo are estrategikoagoak iruditzen zaizkigun 4 jauzi arlo handi, ez da, batetik lan eremuan, uste dugu lan eremuan uinaldi bat sortu behar dugula, behintzat indartsu gauden guneetan, hau da, hezkuntzan eskala handian jendea euskaldundu badugu, orain eskala handian euskaldundutako belaunaldi horiek eskala handiagoan lan eremuan, hizkuntza kudeak eta bat egitera deituta gaudela uste dugu. Bigarrena, aisialdi antolatua edo hezkuntza ez arautuan ere uste dugu gure gobernu askoren eskutan dagoela aisialdi antolatuaren plan orokor bat egitea, eta adibidez, Euskadiko Autonomia Erkidegoan hau egitea posible da, tresna politikoak baditugu honetarako, eta ez gara erabiltzen ari bere maila guztian. Bestetik hezkuntza arautuan uste dugu birmoldaketa baterako garaia dela, eta hain zuzen ere, orain honetaz arituko da, de eredua edo eredurik euskaldunenak hartu behar ditugula lehenbizi puntuan, eta hori hobetu behar dugula, hezkuntza eredu euskaldunenen reingenieria bat egin behar dugula, berpentsatze bat, eta hobetze bat, eta azkenik edabideetan hemen planteatzen diguna matrize aldaketa bat, eta hiru ildo estrategiko nagusi, eta horietako bat, tokiko edo eskualdeke komunikazioan inbertitzea. Eskualdeko komunikazioan uste dugu nazio komunikazioan ez bezala, edo esparru handiko komunikazioan ez bezala, eskualde askotan euskarak nolabait lidergoa har dezakela. Hori gure bailaran gertatzen da, ikusten dugu adibidez. Euskarak lidergoa har dezakela eskualdeko eta tokiko komunikazioan, eta beste eskualde askotan oso esanguratsua izan litezken multimedia oinarritutako eskualdeko komunikabideak sor ditzakegu. Eta izan litekeela orain arte ditugun estrategiak berpentsatzeko hildo bat. Eta beste hainbat, ez gara luzatuko. Hau dena esan dut pixkat kokatzeko orain esan nahiko nukena, eta da,
hiztun osoagoen bila, ez da? Hemen ikusi dugu lau jauzi arlo garrantzitsuetako bat, datozen 35 urtera, euskal hezkuntza berritzea, euskal hezkuntza hobetzea izan litekeela, eta ipar izan behar duela, hiztun osoagoen bila joatea, ez da? Zein da abiapuntu kezkatua? Abiapuntu kezkatua da, esaldi bat, hola esan da gogor xamarra dirudien, ez? Luzi xamarra da eta poliki izango dut, ez da? Gaur egungo euskal hezkuntzak, are eredurik euskaldunenak erdigunean jarrita ere, hori gertatzen baita EAEan, ez da? Ez du lortzen, 21. mendean, hiztun oso, euskaldun oso izan behar dutenak, sortzeko aski baliabide ematea. Piskat, gogorra da, ez da? Baliabideak da, klabe kontzeptua, sustantibo kontzeptua, ez gara ari aski baliabide ematen, 21. mendean, hiztun osoak izango diren horiek eskala handian sortzeko. Ze zentzutan zeri deitu dezaikegu hiztun oso, orain arteko pixkat teoriak eta pixkat egokituta edo laburtuta, hizkuntza batean, kasu honetan euskaraz, bere bizitzako funtzio guztiak kalitate sendo xamar batez egiteko gai dena, gehi horretarako motivazio sistema ere osatu xamarra duena. Batetik, hizkuntza horretan jarduteko motivazio sistema sano xamarra duena, gehi bizitzeko funtzio guztiak, hasi funtzio familiarretik eta artikulu periodistiko bat idazteraino, tokatzen zaizunaka kalitatean bizi idazteraino, bizitzeko funtzio guztiak kalitatez, adierazkortasun jator minimo batez egiteko gai den pertsona. Hori izango liteke hiztun oso xamar bat, edo zen hizkuntzatan, ez? Zein da nolabait diagnostikoa? Kopuru ez esan dezakegu, ez da? Hainbeste gara, hainbeste dakite euskeraz, baina nolabait ikus dezagun zenbat urreratzen garen, eskoletatik, hiztun oso bat ematera gizarteari, 18 urterekin, edo lehenago ez, 16 urterekin, bigarren hezkuntza bukatu ondoren, ez da? Hori galdera pertinentea dela, eta zentzutan, onartu behar dugula, zailtasunak ditugula, ez da? Behar bada, 60 urte hauetan gauzak nola egin ditugun, ze garrantzi eman diogun kopuruari, eta kopuruari garrantzi ematen baldin badiozu, eta gauzak, azkar xamar egin behar badituzu, behar bada, bidean gelditzen dira, kalitatea lotutako beste gauza batzuk, gauza batutaz ez ginen konturatu, eta gauza asko daude hor tartean, ez da? Baina, uste galdera pertinentea dela, ez da? Uste dugu, zentzu horretan, identifikatu uste ditugu hau lortzen laguntzeko zenbait hildo, ez da? Gehiegi simplifikatuta esan dezagun, hau badakit ez dela guztiz horrela, ez da? Baina bi gauza nagusi egin ditugula, azken 40 urte hauetan eskoletan, ode ereduan. Batetik, euskara erakutsi, korpus moduan, gramatika moduan, euskara bera erakutsi, eta bestetik, konsigna bat, sermoi bat, zer bat eman, eta da, egin euskaraz. Hori egin du, euskaraz egiteko esan, konsigna bat eman, edo agindu bat, edo ez dakit nola esan ez, eman, gehi, hizkuntza hori korpus moduan erakutsi. Eta horrek ere, egin duen alegin guztia, behar izan duen alegin guztia. Eta abiatu behar dugula, eskartzetik, hau da, ze alegin egin duen gure hezkuntza sistemak eta artean ikastolen errealitateak guzti honetan eta horiek gabe ezin liteke hemen egongo, ez da? Eta bestetik, aitortuta ere, eskolari eskotan gehiegi eskatzen zaiola, eta ezin diogula dena eskatu, eta gizartean konpondu ezin duena eskolari eskatzea ere, ez dela oso polita, ez da? Baina bestetik, egia da, badugula hobetzeko margenik, hiztun osoagoen bila joan behar badugu eskolan. Eta hobetzeko margen horretan, uste gauza gehiago daudela, baina dela 15 bat urtetik edo,
3 bat formulatu genituen, eta 3 hauek izango lirateke, ezta? 3 hobekuntza arlo, ahoz esango ditudanak, ez? Bata, hiztunaren arrazoi bidea indartzea, arrazoi bidea, hau da, formazio soziolinguistikoa, formazio ekolinguistikoa, hau da, hiztunak hizkuntza bat jakiteaz gain, bai? Eta horri buruzko kontsigna edo sermoi bat jasotzeaz gain, behar du ulertu, bai, behar du arrazoi bide bat bere baitan izan, bai, ulertzeko zer den gaur egun, hemendik aurrera, Nafarroan, euskal hiztun izatea, horrek zer suposatzen duen, bai? Ze gizarte motatan bizi garen, diglosia zer den, hizkuntzan bizi berritze prozesuan nondik gatozen, zer aurkituko duen, ze gizarte mota aurkituko duen, hizkuntza bakoitzaren esparrua zein den, euskarari zer dagokion lur honetan, beste hizkuntzei zer dagokien. Hau da, formazio soziolinguistiko minimo bat behar du izan gazte batek, edo inkluso haur batek, gizartean minimoki kokatzeko. Eta, bueno, hau, hizkuntzak egiten du beste arlo batutan. Bigarren hizkuntzatik gaztea ateratzen da, hainbat arlotako teoria, jakintza, eta nolai burua amueulatuta, hainbat arlotan, ez da? Honetan, nik uste ez dugula fundamentu, ez dugula ganora handirik jarri orain arte, bai puntualki eta bai leku batzuta, baina doa esan ezagun formazio soziolinguistiko baterako edo hiztunaren arrazoi bidea oinarritzeko modu sistematikorik eta barreiaturik, orain arte bintzat ez dugu garatu. Gero, hau nola egin, delikatua da. Baina, aurre hezkuntza bertatik erasiet egin, lehengoan aurre hezkuntzako talde bati, etorreko intzinake pixkat hizkuntza, eta nizan, zer kontatu da diet nik, unibertsitatean ohituta dagoen honek, 6 urtetik berako aur batzui hizkuntzaren arrazoi bideaz, ezta? Bueno, zerbait atera zen, ezta? Eta behar da, aurre hezkuntza, kantak kantatu da dira, guk kantatzen genuen moduan, ez? Horatzen dut 5 urtekin, kantatzen genuela, ez dugu zaldirik, ez gara zalduna, ez dugu abererik, ez gara aberatzen. Euskara guk dugu, guk gara euskaldun. Eta bale, zen garai harteko poeta nazional gorenak egindakoa, Gabriel Arestik. Eta Xabier Lete kantatzen zuen. Pentsaliteke aur batentzat, neske aurra ere ja ari da gauza asko ulertzen, ez? Ez gara zaldunak, ez gara aberatzak, ez? Badugu zerbait garrantzitsuagoa inkluso aberatsak izate baino, ez? Euskalduna gara, ez? Gaur egun hori pertinentea litzateke aurre hizkuntzan, behar bada ez, bale. Hor badago, uste, zera oso bat, ez? Hildo oso bat lantzeko. Egia esan gero, hemen aipatuko ditudan 3 arlo hauetan, batetik gogoetan ibiltzea pixka bat tokatu zait, baina, importanteena ez da gogoeta, baizik eta eragiletza, zer egiten ari garen. Eta, zorionez, nik uste eragiletzan ere hasita gaudela. Kasu konkretu honetan, eta hau EAEra murriztuta momentuz, Jaurlaritzari planteatu genion soziolinguistiko klusterrarekin batera, garaia zela. Garaia zela, behintzat EAEko hezkuntza sistema osoan, arlo soziolinguistikoa, sistematikoki, nola landu behar dugun, kurrikulum bat osatzea, eta kurrikulum hori, kurrikulum nagusiaren baitan, fundamentuz txertatzea. Eta hori, azken 2 urte terditan, badago lantalde bat, soziolinguistika klusterrak bideratu da, gure unibertsitatearen aholkularitza txiki batekin, hori lantzen, eta nolabait hasi gara, badago, zer kantatu nahi dugu, zein dira egin nahi dugun arloak, zein dira landu nahi diren gaitasunak, zein dira landu nahi diren jarrerak, zein dira landu nahi diren edukiak, eta gero, orain, hori, ziklo, nola garatuko dugu, ze materialekin, eta horrek etorri behar duela, eta etorriko dela.
Bigarren arloa izango litzateke adierazkortasunean pausoak ematea. Hau da behar da, nire ustez, arlorik zailena. Bai? 3 arlo hauetan, arlorik konplexuena. Hau da, hizkuntzak potentzia behar du. Justu, mailan, ez dakit nork esan duen, zuk esan duzu, aizkorarena? Aizkorarena. Hizkuntza bat aizkora baldin bada, aizkorak zorrotzean behar du. Hizkuntza da aizkora, eta da jostorratza, eta da txurra, eta da guraiza, eta hizkuntzak da komunikatzeko eta espresatzeko. Ez da bakarrik komunikatzeko. Espresioa, komunikatzea baino gehiago da. Zutanik, espresatzeko behar dut, eta inorez dago horrean da, enaiz inorekin komunikatzen, baina espresatu egin behar dut. Ez da hor, hizkuntza kalitate handiz espresatzeko eta kalitate handiz komunikatzeko da. Ez da? Handiz, edo bintzat, ahal dugun kalitate handienez. Ez da? Normala da, ulertzea baita ere, guk gauzak azkar egin behar izan ditugula, kopuruak lortu behar izan ditugula, asko deseuskaldundutako guneetan jardun behar izan dugula, eta gauzak azkar eta ondo ez direla egiten, azkar eta ondo txoriak egiten duela egan, eta orduan, bidean, askotan, zentzu horretan, aizkora zorroztea, bigarren mailan utzi behar izan dugula, logikoa denez, ez da. Baina uste dut, ohartu garela leku askotan, erabileraren likidoa galtzen ari garela, aizkorak ez digulako ondo ebakitzen ere, ez bakarrik horregatik, beste gauza askogatik ere bai. Baina sentitzen duzunean, bi aizkora zeuzkat, honek earki bakitzeziak, eta hau kamutsa zeukat, logikoagoa da, zorrotzen daukazun aizkora erabiltzeko joera izatea. Dut hori, askori gertatzen zaigula gaur egun, gertatzen zaigula, behar da gutako batzuri ez. Iñaki Jurrebasok bere tesian esaten du, aztertu behar dugula, ez bakarrik zenbatek dakiten hizkuntza, ez da? Baizik eta hizkuntzaren erosotasun eskala. Eta esaten du, gure ikerketa domolinguistikoen arabera, Euskal Herri osoa harturik, euskarako aizkorarekin, beste aizkora batekin baino erosoago dabilena, aizkora hori zorrotzago daukana, 7%. 7 gara. Euskarazko aizkora zorrotzeko daukaguna, beste aizkora bat baino. Datu bat da, datu importantea. Badakigu hau ez dugula, errez eta epelagurean konponduko. Eta galde egitekoa da baita ere, zenbat dagokion hemendik hezkuntza arautuari. Hezkuntza arautuak egingo du alduena. Beste eragile batzuk ere badira. Baina, hezkuntza arautuari ere eskatu behar digu, gai hau hartu duena baino serioseago hartzea. Batez ere ahozko erabileraren indar espresiboari dagokionez. Eta gero hemen aurkitzen gara noski, euskalkiak daude, euskara batua dago, leku bakoitzeko euskara batu berezia dago, eta uste dugu denekin, hizkera mota guztiekin hobetu dezakegula, adierazkortasuna, ez dela noski, inondik ere hau euskalkien patrimonioa, baina hor indartu behar dugula, euskalki mota eta euskara mota guztiekin, hemen indarra jarri behar dugula. Hontan ere zertxo baite hasiera dugu, euskaltzaindian mintzola horretara dedikatzea erabaki dugu, ahozko hitza sobera dago, mintzamenaren o mintzoaren adierazkortasunaren hildotik, ez da? Eta uste hemen hau nola egin asmatzea ez dela erraza. Eta esperimentatu egin behar dugula gauza berriekin, ez da? Ez dakit, horregatik, ez? Ikaston elkartearekin zertxo eta hasi gara, ez? Esperimentatuko dugu imitazioa, hiztun egokiak imitatzearen jolasarekin zer egin dezakegun. Hasi gaitezen eskala txikian, ikastola bakar batean, esperimentatzen ia funtzionatzen duen, eta bar, ez? Baina hor, bidea egin behar. Eta 3. arloari, denbora gehiago eskainiko diot, azken minutuetan, 3. hobekuntza arloa izango litzateke kulturgintzan txertatzea. Gure ikasleak
modu esanguratsuagoan txertatzea gure kultur fluxuan. Bai? Euskaltasuna ez baita hizkuntza bat bakarrik, edo ez baita hizkuntza korpus bat gramatikoan bakarrik, euskaltasuna askoz gauza zabalagoa da. Bai? Kultur emari bat ere bada. Espaldi izan da norbaitek ez, Pirinoan bi aldetan dantzatzen eta kantatzen duen herria. Dantza emari bat bada, kanta emari bat bada, doinu emari bat, literatura emari bat, gauza askoren emari bat bada, eta momentu honetan baita ere kalean eta bizirik dagoen komunitate bat. Hor, bizirik dagoen komunitate kultural batean, modu esanguratsua batean, eta nolabait sortzaile gisa txertatzea berme bat da. Ikasle bat euskaldun izateko motivazioan txertatu behar badugu. Hau ere, hontaz ere, asko hitz egin da, eta ez gara lehenbizikoak hontaz hitz egiten, betidaniko kezka izan dela. Beste kontua da, irudipena, azken hamarkadetan, ez ote dugun gehiegi asmatu, ez? Ikuso leku batzutan, esperski esaten digute, gara, orain dela 30 urte gehiago egiten zen, orain baino, 30 urte gehiago kantatzen zen ikasten honetan. Aurrera egin baino, ez ote dugun gauza batzutan, atzera egin, jarri dizkiguten, jarri dizkizueten, gero eta helburu gehiago, gero eta pisu burokratiko gehiago, eta gauza gehiagoarekin, behar bada, bigarren mailan geratzen joan diran kontu batzuk, ez? Eta, uste dut, galdetzetik hasi beharko genuke da. Zer litzateke gaur egun? Euskal komunitateari darion eta jariotu zaion iraganean eta gaur egun darion kultur fluxu horretan modu esanguratsuago batean gure ikasleak txertatzea. Hori dela egin behar dugun lehen galdera. Hemen, uste dut, sartu behar dugula beste zehar gogoeta bat, eta da zer den kultura. Zer den kulturgintza. Hemen, pixkat eskemak apur bat eraldatzera deituta gaudela. Garai batean asko hitz egin zen, herri kultura eta kultura elite kulturaren arteko dikotomiaz, gero etorri zen masa kultura, edabide eta zea berriekin dena masa kultura bihurtu zen, eta masa kultura xurgatu zuen neurri batean elite kultura, eta beste neurri handiago batean xurgatu zuen herri kultura. Eta gaur egun, gero eta gehiago merkantilizatutako gizarte batean, merkatu kulturak irentzi du hori ia dena masa kultura. Askotan kultura popularra da, ez dakit Belen Esteban. Bai? Jendeak irensten duen zer da, orduan, kultura popularra dago, nolabait, habitatua momentu honetan, diskografia handiek eta internetek eta mila gauza. Orduan, mugitu egin zaigu argazkia, eta argazki horretan, uste dut bereizi behar ditugula kultura kategoria batzuk, ez direnak erabat itxiak, baina bai, logika desberdina dutenak. Bata, merkatu kultura. Gaur egun, gehiena irensten duena, merkatu kultura, hau da, saltzen eta erosten den kultura. Logika, merkantil baten eratzen den kultura. Nik idazten duen liburu bat eta saldu egiten da. Zuk erosten duzu, eta orduan, zer konsumitzen duzu, zer liburu konsumitzen duzu. Kontsumitu kontzeptuarekin bat datorren kultura. Gauza bera, disko bat, gauza bera, inguzo, bertsolaritza, gaur egun merkatu kulturaren logikan sartuta dago neurri batean, minator, ordaintzen dira soldata bat, publiko bat dago, publiko kontzeptu bat dago, artista ordaindu kontzeptu bat dago, saldu egiten. Badau, merkatu kulturak mundu osoan gero eta presentzia handiagoa. Are, gaur egun, gure zentzu horretan neurri batean despistatuta dabiltzala gure kultur teknikariak ere. Kultur teknikari bat udaletxeak, eta ematen dut galdera dela, zer programatu behar dut udaletxetik herriak konsumitzeko. Hori da, merkatu kulturaren katalogotik zer hartu behar dut, herriak konsumitu bezala, zuzenean edo.
Hori da, bat, ez da? Esparru oso zabal bat, esparru bat. Beste bat da, herri kultura deitu dizaiokuguna. Bai? Eta honetaz, iparraldean egin dira azken aldian gogoetarik sakonenak, ez? Joilduku eta hauen aldetik, ez? Esaten dute, herri kultura, kultura komertzialaz gain beste logika bat da. Da, herriak bere baitatik eta transazio komertzialan oinarriatu gabe, bere baitetik sortzen, kantatzen, dantzatzen, ospatzen duen kultura, kulturgintza hori. Hartzen duzu herri batean, bai? Berozu kulturteknikaria eta kulturteknikaria egon daiteke galdera horrekin, ez? Zer katalogotik zer hartu behar dut herria kontsumitu izan. Baina kulturteknikariak beste aldera begiratzen badu, ikusten du herri horretan kulturgintza amateur ez komertzial bat dagoela. Ikusten du dantza talde bat dagoela, abes batzak daudela, bertso eskola daudela, musika eskola daudela, gazteek musika taldeak egiten dituztela, jaia dagoela, auzoetako jaia daudela, hau da, dagoela kultura uniberso oso bat, herriak sortzen duen, herriak ospatzen duen, bai? Eta logika komertzialetik kanpo herriak eratzen duen kulturaren inguruan. Bi hauek momentu batean egon daitezke ukipen puntu batean gertu daude, baina logika desberdina dute. Kutaku batzuk gero eta gehiago ari gara herri kultura horretan arreta jarriz, eta ikusten gainera gauza interesgarri bat, eta da, euskal hiztun komunitatearentzat erabat estrategikoa izango dela dirudi, herri kulturgintza hori, logika komertzialetik kanpo garatzen den herri kulturgintza hori eustea eta garatzea. Hori esaten duzunean dator jendea, bueno, eta ze importantea dan bestea eta literatura, baietz, ez diola besteari inolako garrantzirik kentzen. Eta badakigula, egon beharko dugula horretan ere. Orain, badakigu beste horretan, kultura komertzialean, beti izango garela galtzaile, kopuruetan. YouTubeen, YouTubeen egon behar dugu, bai, YouTubeen egon behar dugu. YouTubeen konsumitzen den musikan, izango gara galtzaile, beti. Behintzat hemendik, 2050 pentsatzen ari gara gut termino horietan, 2050 arte behintzat galtzaile izango gara. Hortik aurrera, segurazko gehiago, baina bueno, galtzaile. Bai? Ondo, galtzaile izango garen terrenoan ere jokatzen jakin behar dugula, jakina. Kultura komertziala garrantzitsua dela guretzat, jakina. Bai? Eta betetzen badu reparazek bek, ondo. Bai? Baina besteek beteko dute 50 aldiz. Eta gu beteko dugu 2 aldiz. Bai, ondo. Baina segurazko gure hiztun autoentzuntzak neurri oso handi batean harreman lokaletan, harreman tokiko harremanetan jokatzen ditugu, ezta? Eta tokiko harremanetako dantzataldetan eta abes batzetan eta iparraldean libertimendutan eta bertso eskoletan eta bar, ezta? Hori iparraldean are nabarmenago ikusten da, ezta? Iparraldean hain minorizatuta dagoen hizkuntza komunitate txiki hori biziko bada, besteak beste izango da, gauza esanguratsuak egiten dituela sentitzen dituenako. Haientzako gutxienekoa da, kantari bat edo gehiago edo gutxiago Euskal Telebistan edo izar moduan. Haiei euskerak neurri baten utziko die sentitzen dutelako guk hemen euskeratik eta euskaraz egiten duguna, guk geuk, bai, komunitate moduan sendotzen gaituen zerbait. Nolabait hemen egin dut olako diagrama bat, pixkat euskal zer herri kultura zeri deitzen diogun gaur egun, ezta? Ze izaera eta irizpide dituen. Ikusten moduzue, goian berdez dauden hirurak dira izaera eta irizpideak, balio iparrak eta funtzioak. Ze izaera du herri kultura honek, tokiko komunitateko pertsonak direla sortzaile jokalari eta partaide, ez dela kulturaren komertzialaren esparrua, bai? Eta gero ikusten baituzue balio iparrak hartzen baduzu iparraldean, ez dakit pastoral bat edo libertimendu bat, edo hegoaldean beste pareko zerbait, ez? Ikusten dugu euskaltasuna duela erdigune, izaera zeharkatzailea duela, alderdi politikaen eta guztien gainetik
sexu, erlijio, jatorri eta gainerako banaketaz gainditzen duela. Bestetik, belaunaldi artekoa dela, bai? Ez dela espezializatua gazte musika, ez dela belaunaldi arteko tasuna duela balio ipar moduan. Eta azkenik, dizdira pertsonala bigarren mailan dagoela. Hau beste behin importante bada, ez? Oro har, kultura komertzialean dizdira pertsonala da ezinbesteko lehen gaia. Bai? Dizdira pertsonalaren bidez funtzionatzen du kantautoreak, bertsolariak, idazleak. Bai? Dizdira pertsonala elikatzea da motivazio nagusietako bat, diru truke bateaz gain, eta gero, egon daiteken baita ere, motivazio militante batez gain, ez da? Hemen berriz, dizdira pertsonala oso bigarren mailan dago. Dantza taldean baldin bazaude, nahi duzu baita ere zuri begiratzea, baina etzara zu. Emanaldi bat da, eta zu beste emanaldi handiago baten zerbitzuan zaude, eta bat. Zein dira bere adierazbide arloak? Kantua, musika, dantza, antzerkia, bertsolaritza, osagarriak eta integratzaileak. Zein dira horko eragileak? Herri jakin baten, ni atxabaltarra naiz, atxabaltar 7.000 biztanle ditut, gutxuera bera hauetako gehienak daudela esan dezakegu, ez? Abesbatzak, dantza taldeak, musika taldeak, antzerki taldeak, bertso eskolak, musika eskolak, tokiko banako sortzaileak, tokiko bestelako elkarteak, ikastetxeak, gazte asanbladak, udalak, jai batzordeak. Eta bestetik, hori ez da, ze esparrutan zehatzen dira. Dana ez dugu esango, ez da? Ekitaldi mistoak, ekitaldi arte drama osotuak, hau iparraldean, urtaroko ospakizunak, ez? Urtatzeko jaiak, Santageda, eskeak, San Juan, solstizioa, gabonak, zera simboliko guzti horiek, eta gero tokiko jaiak, ez da? Hemen badukagu unibertso bat gure ustez arreta jarri behar digula, eta guk adibidez autu bat egin dugu, orain sortu dugu euskal kulturaren eragiletzan masterra, master ofiziala izango da gainera, 1000 eta piko ordukoa eta master sendoa, doktoretza lako habilitatuko duena eta bar. Eta gure autua da master horretan honi, herri kulturari, pisu handian ematea. Beste arlo batzuk ere kontutan hartuz, batetik kultura komertziala, eta bestetik kultura, esan ezagun badago beste arlo bat, eta da ekoizpen landuko pentsamendua, hori ere herri komunitatearen kultura baten zera importantea da. Hau da, Jose Azurmendi eta Jose Milbarandiaran, ez dakit nor, hoiei ere jarrami, hoien memoria eta hoiek euskaratik edo euskararako pentsatu dutena ez ezagutzea, edo ezagutzearen bada gure kultur hezkuntzaren parte, nolait, ez pentsamendu landuko kultura daukagu batetik, kultura komertzialaren magma osoa daukagu bestetik, eta hirugarrenik hau, ez da. Guk honi arreta berezia jarri nahi diogu, uste dugulako estrategikoa izatera datorrela, estrategikoa beti izan da, ez da. Zentzu horretan, uste dugu, eta pasa aurretik hitzez abisatuko dut, ez? Ari gara zehatzen, oraindik moldatzen tesi moduko batzuk edo iritzi batzuk laizter eragiletza izatera pasa daitezkenak. Eta bat, kultur hezkuntza serio hartu behar dugu, eta lehen egin dugu moduan, esan dugu moduan, hezkuntza soziolinguistikoaren kurrikulum egin behar dugula. Uste dugu, kultur hezkuntzaren kurrikulum berariazko bat egin behar dugula baita ere, eskala handi xamarrean. Eta gure ustez, euskal kultur hezkuntzaren baitan, herri kulturarako hezkuntzak izan behar du pisu handia. Eta, hemen behar bada, aurrerapen, arriskatu xamar bat, ez? Behar bada gure eskoletako eta igual berezikiago ikastoletako kultur hezkuntzaren helburua izan behar du, honetarako, eskema horretan ikusten den herri kultur bizitza potente bat izango duen Euskal Herri baterako aurrak prestatzen hastea. Aurrak hastea herri kulturgintzarako praktiketan alfabetatzen. Praktika esan dute, eta hemen honek ja ez dauka zer ikusirik bestearekin. Uste dugu praktika
ezitzea izan behar duela lehen helburua. Kultur praktika jakin batzuetan ez dira. Hau izan liteke eskema bat, ez? Herri kulturako hezkuntza. Ez dela kultur hezkuntza osoa, hau da kultur hezkuntza osoaren parte bat. Herri kulturalako hezkuntza. Zertan oinarritu daiteke? Bat, kantu korpusa eta kantu praktika bat. Hau da, Euskal Herrian daukagu milaka kantuko korpus bat. Gure kantu korpusak herri honen azken 500 urtetako bizitza iaia kantatu. Eta bereziki azken 200 urteko bizitza. Ezta? Kantu korpus hori unibertso ikaragarri zabala da, eta ezin dugu inundik ere harrapatu. Ezta? Baina behar bada, pentsa dezakegu, eta lortuko bagenu kantu korpus hori gutxi gora bera zertan den jakiteaz aparte gure aurrak 16 urtekin eskolatik ateratzen direnerako demagun 50 euskal kanta funtseskoenak buruz, hau da, buruz ari naiz, ez? Oso prentza txarra dauka honek. Buruz, hau da, gorputzetik ikasita ateratzea. Eta horrekin, beste lortzea, aur horrek, mendik 20 urtera, 2050an ego duzue, 2040an, elkartzen denean Iruñeko aur bat, Bilboko batekin eta Tolosako batekin, soziade batean ez dakiz jai egin dutelako, kantatuko dugu eta konturatzea 50 kanta komun partekatzen dituztela gorputzetik. Eta zerikusik paperetik kantatzea edo norbere baitatik kantatzea. Ez? Kantu batez jabetzen zarenean buruz, kantu hori ja zurea da. Ja, beste gauza bat da hori, ez da. Adibide moduan jartzeko, ez? Kantu korpusa eta kantu praktika, ez? Dantza hizkuntza eta dantza praktika, ez da? Hauek, oierrara goaz, eta hauek, dantzan eta gehien teorizatu dutenek, esaten dute, gure dantza hizkuntza bada, dantza hizkuntza universal bada, baina geurea hizkuntza bat da, dantzaren posibilitate guztien baitako hizkuntza oso bat da gure dantza, ez da. Bueno, hemen ere gauza bera, ez da, joan gaitezke, eta noraino, baina praktikoak izan da, eta 16 urterekin bigarren, osea, DBH-tik ateratzen direnean lortuko bagenu gure aur gazteek badakizkitela gure plazetan dantzatzen diren dantza. Handango harina eta iparraldeko mutxiko hau da. Gure dantza zirkularrak, bai, komunitatea irudikatzen duten dantza zirkular oinarrizkoenak, 3, 4, 5 dantza dantzatzen dakitea. Hori egin daitekela gure hezkuntza fisikoko ikasgaietan gehi, dantzaren teoria, euskaren dantza hizkuntza eta pixka jakin izaten. Horrekin zer lortu dezakegu baita ere, bendik 40 urtera, ez bakarrik horiek elkartzen dienean, soziedean konturatzen diela, nik Urruñako batekin eta Abaltzizketako batekin kantu korpusak partekatzen dut, baizik eta plazan dantza dago, eta herri batera joan naiz, dantza zegoen, eta atera egin naiz, mutxiko dantzatzen dakidalako. Bertsolaritza eta bertso praktika, hau aurreratua dago, hau izan da, modu sistematiko xamar batean, urtetan garatu den zerbait, hauek ere gogoetan ari dira, ia asmatu dute duten, eta ia zertan hobetu daitekeen, eta ia batzuk gogoetan ari dira, esatez, bertsoa bakarrik oso motz gelditzen da, ez badugu aberasten beste hauekin, ez da? Orduan, gauza bera, ez da? Zergatik ez, behintzat, 16 urterekin, eta ja aurra edo gaztea, minimo bat, bere amaren urte betetzea denean, familian, bere amari zoriontzeko zortziko txiki bat egin eta paperetik kantatzeko gai den horretara iritsi daiteke 89. Eta gero hortik gora egin daiteken da. Bestia, herri antzerki eta antzerki praktika, hau ere, antzerkiaren potentziala hezkuntzan, ez Euskal Herrian, bizik mundu osoan dela ikaragarria. Eta badaukagula, bertan gainera, herri antzerki tradizio bat, hemen Iruñan gaude, Iruñkokoa egin duen ibilbidea badakizue zertan den gutxi gora bera, eta horrek ematen dituen aukerak, ez? Eta gero bestetik ospakuntza eta jai praktika, ez da? Gogoeta baitaren nire kasu amitzat aspalditik, Brasiletik, eta asko eragin zidana, ez da? Ospakuntza edo zein gizarteren, zein komunitatearen funtzio bat da.
ospatzen jakitea. Une eta gune simbolikoak antolatzen jakitea, ez da. Eta jaia, ez da, zer da jaia? Jaia ez da parrandarako aukera, parrandarako aukera larun bat guztietan daukazu gazte. Jaia beste zerbait da. Parrandarako aukera izateaz gain, jaia une eta gune simbolikoa da, eta hori zer den eta antolatzen ere ikasi behar dugu, eta jarraitzen dut pentsatzen, gure herrian jai batzorde eta askotan eutsi diotela auzoetako bizitzari eta gauza asko. Orduan, nik uste hau egin dezakegula gainera konektatuta egonik aurrekoari. Hau da, imagineatzeari herri horretan, ikastola hori, eskola hori dagoen herri horretan, herria ere ari dela aurrera pausoak ematen herri kulturgintza horretan. Nik horrela irudikatzen dut aurreko diapositiba jarrita, ez da? Kokatzen mani Aretxabaletan, momentu enten adibidez Aretxabaletan hasi da herri kulturaren mahai bat eratzen, hau zaintzeko eta hau indartzeko. Eta esateko, 15ean behin egingo dugu herrian kantu potema. Hilean behin, 2 hilean behin. 2 hilean behin dantza erromeria. Eta aparte, musika taldeak abesbatzak, hau da, hori egiten bada, dantza erromeria egiten badugu 2 hilabetean behin txandak auzoetan, eskolan egiten denak ere badu nun ispilatu eta nun elikatu. Uste dugu hori izan litekela gure lanketaetako bat, ezta? Eta bukatu dut, bakarrik esanez, gure ustez euskal kultur hezkuntzak bi hauek izan ditzakela. Batetik, herri kulturako hezkuntza, kantu korpusa, eta kantu praktika, dantza praktika, bertso praktika, antzerki praktika, eta jai praktika, eta bestetik kultura landuaren referentzia sistema bat, ez? Eta hor, pentsamenduak eta arteak eta arte horietan sartzen dira, literatura eta musika eta beste hainbat gauza, ezta? Eta, horrekin utziko dut, pixkat bergogoratuz, ez? 3 esparrutan hobetu dezakegula iruditzen zaigula, eta badugula lana eta zer hobetu. Igual grabaziorako edo. Vale. Eskerrik asko. Gozamen hutsa izan du da zu aitzea. Niri ez dakit gogoratorriz hemen ikasto zuten metodologia edo praktika hori, ez? Gaurkotzea, ekartzea, edo gaur egun Ipar Euskal Herriko ikastoletan hori oraindik ere eusten dioten modalidadea da, ez? Orduan, nire galdera da, hau sistema publikoan txertatzea, horrek ekarriko luke, beste eduki eta, guain hartio, irakasten diguten gauza mordoa alde batera guztea, ez? Bazter guztea. Badago, ez dakit, baliabiderik edo aukerarik, denborarik, energiarik uztartzeko, orain artekoa eta proposamen hau, edo hori ere hausnarketaren parte da, zer utzi beharko genuke alde batera, ezakit. Gero ere irakasleen estres maila ere gogora, etorri zait burura, ez? Eskerrik asko. Nik uste galdera pertinentea dela, ez da. Nik lehen esan dut, nik ez dut zuek adina ezagutzen barrutik hezkuntza sistema. Pixka bat BH Masterren banabilelako eta ikaslea tutorizatzen ditudalako hango praktiketan, eta gero aita naizelako, baina badakit karga gehiegi dagoela oroa, eta karga gehiagiren sentipena badagoela, eta zerbait sartzen badugu, zerbait kendu ere egin behar.
nik daukat impresioa, adibidez, honek eskatzen duen gauzetakoa da literatura kontzeptua desplazatzea. Ez kentzea. Literatura ere, hor dago, ez da, baina garai baten edo, hizkuntza eta literatura, no, hizkuntza eta literatura. Ja, literatura gaur egungo munduan, lehen novelagile batek kontatzen zizun istorio bat. Orain, hilean 1000 istorio jasotzen ditut. Osea, atxagak kontatu dizaiokin istorioa ja ez da esanguratsua. Osea, ja, egunero jasotzen ditut istorioak, ez da zer berezia, norbaitek nire istorio bat kontatzea. Ez? Publizitateko, nola bat, iragarki batek ere istorio bat kontatzen dit askotan. Hasi eta buka, istorio bat, bere tensio eta guzti, iragarki batek minutu batean kontatzen. Zenbat istoriokin barreatuta gauden, ez? Orduan, istorioak kontatzea lehen bezain esanguratsua da, eta gurtu behar ditugu istorioak kontatzen dizkigutena. Bueno, zenbateraino, ikusi behar dugu, literaturak zer ematen digu. Hau. Vale, ze leku du hizkuntzan. Eta musikak, ze leku izan behar du hizkuntzan. Bai? Eta kantautoreek, eta arte plastikoak, eta asko berpentsatu behar dugu, ez? Nik uste gauza batzuk desplazatu behar ditugula, beste batzuk sartzeko. Kendu gabe, nik uste kendu segurazko, nik ez nuke ezer kenduko gaur egun egiten denetik, oro argai bezala. Baina bai, gutxitu, beste batzuen barruan kokatu, gaur egun nik uste ez dela beste hizkuntza eta literatura, bezik ere hizkuntza eta kultura. Eta kulturaren barruan, herri kultura, kultura komertziala, pensamendu landua. Eta hor, bakoitzari, dagokion tamaina eta dagokion lekua. Eta gero uste dut, baita ere gauza batzuk ez direla inbeste. Osea, hiru dantza erakusteko zenbat inbertitu behar dugu. Egin daiteke, hezkuntza fisikoa pixka birmoldatu eta lan pixkat egin da, ez da? Eta gero, dantza hizkuntzari buruzko jakintza ere, beste leku batek egin beharko dugu, eta bat. Orduan, nik ez gutxiegi dakit esateko, barruko tripa guztiak ez ditut ezagutzen esateko hau kendu hau jarri, baina kontua da, gogoeta egiten jarraitzea, esateko zein dira gure desafioak, eta zer txertatu beharko genuke, ez? Gero ja zer kendu, nik ez nuke jakingo esaten, ez? Bai, eta, bueno, azkenik, irakasleak ere, ez dakit gaitu beharko lirateke, edo sensibilidade hori, edo lehen aipatu den militantzia, edo, bueno, ez dakit ezagutza, ez, sensibilidade hori izan, edo berreskuratu, eta norra arduratuko da horretaz, unibertsitateko ikasketak itean adibidez, edo, ez dakit, nola ailetuko zaie jakintza hori, gero, transmititu izateko, baina bihotzetik, sinetsita, lehen bezala. Hori da galdera funtsesko bat, guk oraindik erantzunik ez daukagu, ari gara, nolabait esan da, honen atzean, ari gara gure ustez hau ondoen egin dezaketenek, ontaz gehien dakitenak ustez, bildu nahian, ez da? Elkarren artean pentsatzeko, ez? Hau nola egin ahalko litzateke. Errezena da pilotajeak egitea eta egingo dira, ez da? Hori ikastola batean, eskola batean, ia nola funtzionatzen. Piloto bat egin dezakezu, baina gero piloto hori orokortzeak eskatzen duena, ez? Guri Bertsozale Elkartetik adibidez esaten digute haien esperientzia izan dela, hasieran onbointzak garai batean tesia zela guk formalitzagun ikastola eta eskoletako irakasle ohikoak bertsolaritza emateko eta haiek emango dute. Eta ustez kontuatu ziela ez zuela oso ondo funtzionatzen. Eta aldiz, hautua izan denean, ez guk formalitzagun Bertsozale Elkartetik bertsolaritzaren erakusle espezialistak, bai? Eskolaz eskola ibiliko direna, horrek askoz emaitza hobea eman duela. Hola egin behar da, edo espezialista horiek bertsolaritzaz adituak izateaz gain, kanta korpusean adituak izan daitezke, eta horietako batzuk dantzan ere bai, edo dantzan eta kantua, baina espezialista batailoi txiki baten bidez egin beharko genuke, edo irakasle ofizialak haiek formatu beharko genituzke, zenbateraino bat, zenbateraino beste bat, bueno, nik uste gauza asko pentsatzeko daudela, ez da?